Kultur industriak bultzatzeko eta unibertsitateko ikaslei Gernika Lumoko kultur errealitatea hurbiltzeko, Gernika Lumoko kulturretxeak hackathon bat sustatu du Mondragon Unibertsitateko lidergo ekintzaile eta berrikuntzako lehen graduko ikasleentzat. Ekimen honen helburua ikasleek irtenbide berritzaileetan lan egitea izan da. Gernika Lumoko historiaren ikuspegia modu eraginkor eta sortzailean transmititzeko. Erronka bat ezarri da memoria historikoa artearen eta kulturaren bidez gogoratzeko. 15 nazionalitateko gazteek hartu dute parte. Besteak beste, Euskadi, Mexiko, Italia, India, Hungaria edo Korea. Foru hiribilduaren memoria historiko, kultural eta artistikoaren transmisioari erantzuna emateko. Martxoaren 26an Liseo Antzokian behin betiko jardunaldia izan zen. Hautatutako proiektuen ardura duten taldeek euren ideiak aurkezteko aukera izan zuten. 10 minutuko aurkezpen baten bidez. Jokin Garatea kulturako zinegotziaren aurrean eta memoria historikoarekin lotutako tokiko kulturelkarteko kideen aurrean egin zuten ekitaldia. Lehenengo eta behin eskerrik asko. Eskerrak gura dute zemon. Lehenengo eta behin nire laguneri, laguna dana zari baina kulturetxeko bialgineri azkenien lana ondo eta eitzen dagoelako Kristina, Artxo eta Urende eta bestie. Bigarrenez, Gernikako elkarte kulturalari, hemen zauzenari Gernika gogoratuz, Gernika Sarra, Gernika Memorian lekuko eta Busturialdeko institutua bai Bego Andres, Andreas, Alberto, Maitane eta nire biagineri Lourdes bai. Ni petxadotanak esan dute zela. Bolondrez eta interes askorekin eta proaktibitatearekin lan egiten dozuelako. Eta bai Mondragon Unibertsitateari zer esan Kaizu eta Oiane, gaur ezagutu dugu Eba eta Ander eta ikasleari. Erakutsi duzuen arreta eta interesagatik Gernika Lumorekin lanean aritzagatik edo gazteagatik. I think I'm going to do it from here. I'm going to be speaking in Basque for the people that don't know. I think that all of the jury knows Basque, right? Ok, perfecto. Bueno, ni elizen dela naiz, bera Tomas Belda, ni bertakoa naiz, Gernikarra naiz, zu Inglaterrakoa. Nire taldean daude dira Estema, Pris eta Laida. Laida bai bertakoa da, Euskal Herrikoa da, Estema Kongokoa eta Pris Kostarrikakoa. Eta bueno, egia da, hasi ginela prozesu honekin edo pentsatzen zer egingo gendun Gernikaren inguruan eta zelan sustatu ez da turismoa bertan eta gazteei eta arteari lotuta. Egia da, guretzat reto handi bat izan dela. Hasi ginen gauza batekin pentsatzen, baina buelta bat emon genion eta niri esaldi bat etorrezten burura, ez dakit familiakoren batek esan ziana edo. Eta izan zen, Gernikak ez dauka alde zarrik, ez dauka inungo zati zarrik edo, bai badagoela Tontellon estatua eta hori, bertan ez izala Gernika, baina ez da, benetan, ez dakigu zelan izan zen Gernika, ez da, 37tik eta gerora, errautzetatik igo berri zagoelako. Can you pass the slide? Eta orduen, pentsen ginduen, eta zelan aldo goin Gernika izetie lehen zan modukoa edo zelan aldo erakutsi zer zan lehen, bombardak eta horretik. Eta orduen pentsen genduen, next slide. Eta orduen pentsen genduen, eta zagaitik ez dugu egiten, urrengora alduko pasar. Eta zagaitik ez dugu egiten, errealitate virtuala edo errealitate areagotu bategaz lan eta sortu herri virtual bat, Gernika dana, Gernika izango zana, bombardak eta baino harina. Hau izango zan dana, enfokatuta edukaziora eta ikastolei eta unibertsitatei eta alko zan egin hori bat. Alde batetik errealitate virtualarekin, holako betaurreko edo holako okulus batzukin, edo bestela, tablet batzukin, mobilarekin edo horrelako gozekin, ikastolak eta Gernikara etortzeko eskusa baten moduan, erretik joateko eta begiratzeko eskulturateko bizitza hartzea, Gernikako kaleak nola izango ziren, eta horrelako gauza.